Bueno, ni familia euskaldun batetik nator. Abizena aitaren aldetik Otegi dut, eta familia Tolosakoa zen, baina ere familian, banekien o bagenekien Euskal Abizena geneukala, baina, ezen asko landu nire etxean euskal kultura, eta ni Pergamino izeneko hiri batekoa naiz, eta Pergaminon adibidez badago euskal etxea, baina nik ez nuen ezagutzen. Eta gero Buenos Airesera joan nintzen ikastera unibertsitatean, eta ja karrera bukatzen ari nintzenean ikasgai batean irakasle batek ezakitzer esan zuen euskarari buruz, eta zer da euskara, eta nola ez dakizu izen horrekin ez dakizu zer den euskara, eta ez. Eta orduan pentsatu nuen, ikasiko dut. Eta hurbildu nintzen euskaltzaleakera, eta hasi nintzen ikasten. Linguistika ikasi nuen unibertsitatean, eta euskaltzaleakekoek esan zidaten animatzen nintzen irakasle izatera, eta baietz, eta hasi nintzen garai batean bazen Argentinan euskaraz programa horretan hasi nintzen ikasten, eta hasi eta berehala jarri ninduten euskara klaseak ematen. Hasieran oso gogorra izan zen, oso gutxi nekien, eta oso gogorra. 2006an edo, Argentinan euskara munduan bihurtu zen, eta ja talde horretan hasi ginen erremotoko ikastaroarekin. 2006an etorri nintzen Zornotzara, nire kabuz ikastera, nuen ezagutzen Euskal Herria eta ezagutu nuen, eta gero 2008an etorri nintzen, baina ja programarekin. Ikastaroa bukatu genuen, etorri ginen 30 bat ikasle, Maizpidera etorri ginen, konbidatuta, eta batzuk 2 hilabete pasatzera, eta beste batzuk geratu ginen 6 hilabete azterketak egitera. Eta egin nuen, eta hori bukatuta gero bueltatu nintzen Buenos Airesera, eta jarraitzen dut irakasten, eta ikasten noski. Nik ikasten honean ezen existitzen, baina gero irakaslenen bileran, topa nabil, baina barnetegi batean, barnetegiko ikasleek komentatu zidaten zebilen mintzaneten, eta hau zer da, Euskal Herriko jendearekin hitz egiteko aukera zuten mintzaneten, eta oso pozik zauden, azken finean Argentinan ez dago euskaldunekin edo mengo euskaldunekin hitz egiteko aukerarik, orduan beraientzat oso ondo, eta gainera egiten duten ikastaroan denetik ikasten dute, baina hitz egiteko aukerarik ez, eta orduan zati hori betetzeko oso ondo zegoen, eta oso ondo dago. Normalean joaten dira euskal etxera, euskara klaseak izatera, eta gero ingurua erabat erdalduna da normala. Batzuk animatzen dira euskal telebista ikustera edo Euskadi Irratia entzutera, baina gero mintza egiteko lehen esan bezala aukerarik ez, orduan oso aukera ona da mintzanet. Klasean hitz egiten dugu, eta euskaldunak joaten direnean harrapatzen ditu mintza egiteko. Euskal etxean badaude batzuk mintzanetera erabiltzen dutenak, eta gero Euskara Munduan programan ere beste batzuk asko nabaritzen da, animatzen dira, gainera hemengo jendea oso pozik jartzen da, Argentinako euskara ikasleak ezagutzen dituztenean, orduan, eta esaten animatzen zaituzte orduan, guretzat oso polita da hori, azken finean, esforzo handia egiten duzu, baina beste aldetik ikusten duzu errekonozimendua duzula edo, orduan, eta animatzen dira, eta, gero astean behin edo astean bitan egiten badute, hori praktika handia da guretzat, ikasleentzat. Eta ondo nabaritzen zaie gero. Kultura zentzu orokor batean, ez da, azken finean, ezakit, Argentinan, Buenos Airesen bizi bazara, eta ezakit irakaslea baldin bazara, eta mintzatzen bazara, ezakit, Gernikako, ezakit, harakin batekin, igual, hori oso ezberdina izango da. Eta orduan, kultura eta bizi modua ere ezagutzen duzu. Eta, haiek ere
hemengo jendeak ere ezagutzen du gure kultura eta gure kultura, bai?